Lurrikara izan da gaur Iruñerrean. Bai, hala da, bai. Baina beste lurrikara baten inguruan itzen berdugu, izan ere duela astebete lurrikara piztu zen, sarean zabaldu zenean ETV bateko saio baten edizio manipulatua, bideo bat gaztelaniazko azpideratzeekin, eta horrek sekulako ekaitz politikoa ekarri zuen. ETVek bere webgunetik kendu zuen saio hura, askok hala eskatuta, Jaurlaritzak eta beste alderdi politiko batzuek, baina handik aurrera hainbat kontu gertatu dira gaiaren inguruan, adierazpenak askotarikoak, eta berrian aste honetan gaiaren jarraipena egin dugu, baina baita ere bizigiro gehigarrian badaukagu biharko prestatua erreportaje bat umorearen ingurukoa. Nagore, ze aipatuko dugu erreportaje horretan? Ba, zuk esan bezala, lurrikara sortu da, izugarrizko zalaparta, eta jende askok ez du hitz egin nahi izan. Saiatu geha, umorezko saioetan aktore gisa, eta gidoigile gisa ibili den jendea harrapatzen eta elkarrezketatzen, baina askok ez dute zer esan nahi izan, beldurraren gatik edo ez dakigu zergatik. Baina azkena lortu dugu, elkarrezketatu batzuk lortu ditugu. Eta zeintzuk azalduko dira? Ba, adibidez, Iñaki Irastorza, ETV-en humorezko saio askotan aktore lanetan ibilitakoa, baita ere Oskar Terol, ETV-en ere urte askotan, 15 bat urtez, uste, tokarraz banago ez da urtzi. Bai, hala da. Humore saioetan ibilitakoa, eta gaur egun, Allí Abajo telesailean gidoigile gisa eta aktore bezala da bilena. Eta baita ere, Toni Soler, Kataluniako TV3, telebistakateko Polonia saioko zuzendaria. Hain zuzen ere, saio horretan politikariak dira protagonista, eta esketxak egiten dituzte Espainiako zein Kataluniako politikari ezagunekin, humorezko saioa da. Baita ere izango dugu iritzi artikulu bat, Angel Aldarondo gidoilariak, ETV-ko hainbat saiotan gidoilari aritu denak iritzi artikulua idatzi du gaiaren inguruan. Eta beste zer izango dugu? Ba, zerbait zeurazki bai, izan ere duela minutu gutxi jaso dugu ohar bat ETV-ko erredakzio kontseiluarena, eta bertan elkartasuna adierazi diote saioko ekoizpenean parte hartu zuten guztiei, eta eskatu dute saioa bere osotasunean jartzeko. ETV-ri eskatu diote edukiaken berdia bere osotasunean, eta defendatu dute adierazpen askatasuna komunikazioan alorrean eta dabiltzan guztientzako. Umore egiten jarraitu behar ote dugu? Nik uste baietz, umoreak jarraitu behar duela, eta uste dut hori ere bate baina goiagoak aipatzen duela, ezta? Nagore? Hain zuzen ere, hiru elkarrizketatuek hori azpimarratu nahi izan dute, umore egiten jarraitu behar dela bai, baina arduraz.